Argiaren podcastak. Vegetarianoek animaliak entzuten dituzte. Beranduegi. Feministek gizonak entzuten dituzte. Beranduegi. Tertulistoek kurrikuluma hobetzeko entzuten dute. Beranduegi. Jeltzaleek, hauek igual ez. Eta zuk, Ruper, beranduegi entzuten alduzu. Ene begiek ez dute malko isuritzeko gogorik. Bale, Ruper, bale. Beranduegi, autobomborik behar ez duen podcasta. 2 ostiralean behin argia.eusen. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. but I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Don't know much about you. Gaur euskaldun jatorren eran agurtuko zaituztet. Nahore? Punto. Ikusiz baduzue, bekainak eta burua pizkat altxatu dizkiote puntori, behar den bezala. Puntori edo gure animalia mitologikoari. Edo animalia mitologikoari. Bai, Bai. Entzule, podcast honen entzule ilustre batek ala deitu zion. Bai. Eta jendeak ikusten duenean, harrituta gehatuko da. Topatuko dunarekin. Puntos aparte, aste honetan Euskal Herrian historia egingo duen gertakari bat, historiarekin lotzen saiatuko gara gaurkoan, gure garaiko, eta ez dakit, historiako Euskal Herriko lehen greba feminista orokorra. Bai, ala da, eta orduan aitzaki horrekin, emakumeek egindako lehen greba ekarriko dugu gogora, edo besan da, emakumeek bakarrik egindako greba. Ze gizonekin batera asko zenago egin zuten. Seguru. Bai. Izan ere, idatziz edo marraztuz igual esan berko genuke, hieroglifikotan jaso zutelako, jasotako lehen greba Kristo aurreko 1152ko azaroaren 14ean egin zen. Zeinen aurretik esan duzu? Jesu Kristoren. Superstar. Bai, alegia duela 3000 urte baino gehiago. Gaina azaroaren 14ean, urte hurrena duela gutxi Bai. bete da, esan bezala Egipton, eta Ramses hirugarrenaren garaian. Eta zehazki erregen aranean, farabiaren hilobia egiten ari ziren langileak egin zuten greba, aurrez hainbat egunez soldata ordaindu etzietelako. Horrek esan nahi du, farabiaren hilobiak eritzen zirenak, lehenago piramidetan eta gero erregen aranean, langileak zirela. Eta horrek, hipotesi bat, bertan bera uzten du, eta da, esklaboak ereki zituztela, eta beste hipotesi bat ere, estralurtarrek ereki zutela. Bueno. Edo agian, estralurtarrek, piramideak egin alizateko teknologiaz gain, greba eta langile eskubideen kontzeptua ere ekarri zuten. Hori zaiteke zen nik kontrako erantzun izan diotain batetan Iker Jimenez patateroari, Kontua, bai, personalki ez. Baina bai. Kontua da zaila dela esaten emakumeen lehen greba zen izan zen, ez? Baina gehienetan aipatzen dena da Londresen 1888an egindakoa. Zehazki, pospologileen greba. Bai. Oroar, pospoloak fabrikatzeko sektoran, eta zehazki Londreseko istendeko fabrika batean, Bryant and May pospolo fabrikan, hortan aritzen zirenak, nagusiki emakumeak izate ziren. Emakumeak edo neskatoak, adin txikiko neskatoak ere erabiltzen zituzten horretarako. Lan horretan, baldintzak oso kaskarra ziren, gutxinez 10 orduko landaldiak egiten zituzten, eta ez zuten soldata finkorik jasotzen. Azkenean, ekoiztukoaren arabera, egindakoaren arabera kobratzen zuten. Nekien Globo eta Amazon gara hartan ere existitzen zirenik. Bai. Baina salbuespen bat zegoen. 14 urte zazpiko neskatoak zaukaten privilegioa soldata finko bat jasotzekoa. Baitu. Asteko 4 penikeko soldata.
Gainera, lanean beharrezkoak ziren material batzuk, pegamentua, sokak eta eta beste material batzuk beraiek langile jarri behar zituzten. Ez zituen enpresa jartzen. Ja. Eta gainera zigor ekonomikoak isunak jartzen zizkieten oso zorrotzak uskeriengatik. Esaterako 3 penik kentzen zizkieten beren postua txukuna ez izateagatik, edo hitz egin utxagatik, eta baita ere adibidez oinak zikinak izateagatik. Eta zergatik zeuzkaten oinak zikinak? Gehienek zapatak erosteko nahikoa dirurik ez zutelako. Alegia naziren bati, Auschwitzeko sarreran lanak egingo zaitu libre idaztea burutu aurretik, batez baten bati ere burutu zitzaion, eta praktikan jarri. Eta adibide bat jartzeagatik, adibidez, behin eskato bati erretilu bat erori zitzaion, eta 6 penikeko isuna jarri zioten. Eta gogoratu behar dugu, astean 4 penik besterik ez zitula irabazten. Kontua da gaina, baldintzaiek okertu egin zirela, 1871an, gobernuak pospoloen gaineko zerga berri bat ezartzea proposatu zuelako. Horrek eragingo zuen pospologileen baldintzak okerrera egitea, ez? Enpresa buruena ezain beste, segurazki. Eta horregatik, 10.000 pospologilek martxa bat egin zuten parlamentura, proposamena bertan bera geratu zedin, eta gehienak emakumea ezkoa zian, edo neskatuak, 13 eta 20 urte bitarteko neska eta emakumeak. 1881an, 85an, 86an, greba partzial batzuk, edo saiakera batzuk ere egin zituzten pospologileek, baina ez zuten ez jarripenik, ez ondoriorik ekarri. Eta azkenean, 1888ko ekainaren 23an, hasi zen, ez, berriro pizten... Pizten. Bai. Ondo karrita. Pospolo azitzeiten. Kontua da, ekainaren 23an, Ani Besante kintzaileak artikulu bat idatzi zuela, pixka bat egoera hori salatuz, eta orduan Bryant and Mayko arduradunek, fabrika hontako arduradunek, artikulu horrekin haserre, dokumentu bat idatzi zuten, eta langilei sinatu arazi zieten, edo nahi zieten, baino langileek uko egin zioten horri, ez esan zuten, eta orduan handikan egun batzutara, uztailaren 2an langile bat kaleratu zuten, aitzakiren bat jarriko zuten, ez? Oinutxi zebilela, edo alako zerbait. Egunon, esan zuela, sartzen. Adibidez. Eta orduan hasi ziren, langile batzuk erabaki zuten, hori, lana uztea, greba egitea, zehazki 1.200 gora, edo inguru izan ziren grebaren lehen egunean lana utzi zutenak. Ez dira gutxi. Ez. Eta orduan, zuzendaritzak atzera egin zuen, eta esan zuen, kaleratutako langilea berriro kontratatzea onartzen zuela. Baina, pospologileek esan zuten ez. Eskaera gehiago egin zituzten, eta ordainetan gehiago behar zutela lanera itzultzeko. Handikan 4 egunera, uztailaren 6an, langile guztiak greban zeuden, eta ekoizpena erabat etenda geratu zen. 13 urteko neskatuak fabrika geldiarazten. Bai. Gehia horren bezala. Orduan, ordezkaritza bat juntzen Ani Besanten gana, Ani Besant askok jo izan dute grebaren, piztaile, buruzagi, moduan. Baina hori da, haren gana jo zuten arte, ez zukan grebaren berririk, hau da zuk esan bezala, 13 urteko neskatuak izan ziren, hori bultzatu zutenak. Baina bai, Besantek lagundu zuela grebaren berri zabaltzen, grebalariek lortu zuten parlamentuko kideekin biltzea, eta prentxan ere sekulako jartzuna izan zuen kasuak, eta orduan bai, enpresak negoziatzea erabaki zuen. Eta bideok. Bai. Langileen eskaera nagusiak, soldataren eta isunen ingurukoak ziren, baina beste eskaera bat ere egin zuten.
eta zan, bazkaltzeko toki bereizi bat izatea. Alegia, fosfororik etzegoen toki batean bazkaltzeko aukera izatea. Ze gauzak, Ze kapritxo zezkaten, bai. Ze gauzak. Kontua da fosforoa, eta zehazki fosforo txuria, pospoloak egiteko erabiltzen zena, oso kaltegarria dela osasunerako, eta zehazki fosfonekrosia eragiten duela. Fosfonekrosia eragiten duena da azkenean matrailezurren nekrosia, ez? Azkenean matrailezurra desegin egiten da. Lehenengo sintoma izaten da normalean aginetako mina, ez? Gero hortzak erortzen hasten zitzaizkien, gero hortzoiak handitzen, eta azkenean gaixoen 120 inguru hiltzen zen, baina gainerakoak ziren bat ere ondo geratzen. Ja. Fosforo txuriak ere hori izan behar da, denaz du txarra. Palestinan herritarze bilak eta terroristak bere izten dakien, zuntzipen handiko arma bat. Inteligentea da, bai. Hori da, bazpare. Eta gainera, enpresak, langilei, bi aukera emate zizkien, ja, agineko minakin eta zirenean, nun aukeratua bazeukaten, edo hortzagin guztiak erauztea, Beitu? Edo lan hauztea. Lan egin, ala bizita guztia zaila, zopa jaten. Kontua da, azkenean, presiopean eta negoziatu ondoren, Brian Tambeyek baldintzak onartu zituela, eta greba hura amaitu zela. Baina, oraindik denbora pixka bat gehiago beharko zen fosforo txuria ekoizpenetik desagertarazteko, gauza hauek oso mantxo, joaten direlako. 1906an, Bernako hitzarmenak fosforo txuria erabiltzea debekatu zuen, nazioartean, handikan 2 urtera, ondo hausnartu ondoren, Londresko parlamentuak hitzarmenaren debekua kontuan hartzea erabaki zuen. Kontuan hartu. Bai. Eta handikan beste 2 urtera, 1910ko abenduaren 30ean jarri zen indarrean debeku hori, azkenean pologileen greba eta 22 urtera. Gauza hauek bakizu. Palestioko kontuak beti diamotelak, ez? Bai. Batez ere tartean interes ekonomikoak daudenian. Hori da. Baina, beste ondorio bat ere izan zuen, eta da 1976an Tony Russell kompositoreak musikal bat egin zuela. The Matchmakers izenekoa. Top grade selectable, hardly detectable, phosphorus. Taste is more subtler and spreads just like butter. Great! Phosphorus. Our special beauty cream, we look a proper dream, for we are minus a jar. Governors don't charge a fee. Give it away for free. Phosphorus. Bai, entzun dugu musikalaren pieza derrau. Eta agian norbaitek pentsatuko du, grebari esker, handik aurrera emakume langilek ez zutela sustantzia toksikoekin lan egin beharko, ezta? Sustantzia toksikoekin lan egin, empresario maritxuloak, adibidez? Baino ez zen hori gertatu. Ez zen hori. Eta beste kasu bat ekarriko dugu, pixka bat berriagoa, eta da 1920ko hamarkadan, estatu batuetan, enpresa batek pintura erradioaktibo distiratxuz erlojuetako orratzak eta zenbakiak margotzeko emakumeen eskulana erabilizuela berriro ere. Pintura horrek, margo horrek, ilunpean distira egiteaz gain, neskak sintoma fisikoak hasi ziren sentitzen, eta radio neskak edo radium girls deitu zieten. Barkau. Ilunpean distira egiten zuten langile horiek. Bai. Ose tipo gusiluz. Hori da. Hori nola da... Bueno, baina salduko dugu. Bai, hori da. Egia da hoi etzietela musikalik egin, baina ne baduzu gehiago jakin, 2018an pelikula bat, film bat egin zuten, orain kontatuko dugun historia honekin. Historia hau 1917an hasten da, New Jerseyn, Orangen, zehazki, estatu batuetan, esan bezala, eta Radium Corporation enpresak fabrika berri bat zabaldu zuen, Andark, edo ez iluna, inglesez, izeneko pintura erradioaktibo hori, erlojuetako orratzak eta zenbakiak margotzeko.
1920an beste fabrika bat zabaldu zuten Illinoisen eta aurrerago beste bat, 3. Connecticuten. If by chance you heard it for yourself, I never told the soldiers how I've been feeling over you, but they said it really loud, they said it on the air, on the radio, whoa, on the radio, whoa, on the radio, whoa, on the radio, whoa, now, don't it kind of strike you sad when you hear a song? Ze, atera ziteken gaizki pintura reaktibo erabilita. Bai, egia esan hasieran ekoizpenaneko txikia zen, ilunpean ikusitezken ordulariak luxuzko salgai oso bitxiak ziren, ez? Baina lehen mundu gerrak frogatu zuen oso erabigarriak zirela. Azkenean militarrek, ez? Gauean Agiri gabe eta, ez? Jakin edute zer orduan. Bai, zerrutan Ia hilko hiltzeko diren. horiek manu. Bai. Orduan, erakunde militarren eskaera geroz eta handiagoari erantzuteko, 100 gora lankile kontratatu zituzten, ez? New Yorkeko orantxeko egoitza horretarako, eta gehienak emakumeak edo neska gazteak, inkluso pospologiak baino gazteagoak ere kontratatu zituzten. 11 urteko neskak ere aritu ziren fabrikan. Azkenean esku txikiagoak eta trebeago omen zituzterako, ez? Bai. Hori ere gaur egun gertatze omen da. Hemen ez, baina, bueno, gero esan dezatela kapitalismoak ez duela lani sortzen. Osea, umei ere lan merkatura sartzeko aukera esku-eskura jartzen dira. Bai, eta gainera, enpresak honek, ez, Radium Corporation honek lelo bat sortu zuen, azkenean neskek erabili beharreko teknika labur bilduz. Lip Deep Paint, zan inglesez, hau da, Espainia murgildu margotu, ez itzuliko genuke. Hor esan nahi du, pues lehenik pintzela ahora eraman behartzutela, punta Espainiez busti, eta hola lana zehatzago, ez? Bustizkero lana zehatzago azelako eta hobeto egin zitekelako. Gero, pintzela handarke pinturan sartzen zuten, eta azkenik erlojuaren esfera margotzen zuten. Hori behin eta berriro. Ze gerta daiteke gaizki. Eta orduan, radioarekin, ez, lanean aldi batean jardun ondoren, langileen arropak eta gorputzak ilunpean distira egiten hasi ziren. Eta ghost girls edo neska mamuak esaten zieten orduan. Eta maiz neskak, ez, look berezi hori bultzatu zuten ere bai. Eta orduan fabrikatik atera baino lehen, Espainiak edo atzazalak propio margotzen zituzten margo distiratsuarekin. Modaren industria agian ez da zentzu gehien duen sektorea, eta kasu honetan ez dakipa ala izan otezen. Bai, eta norbaite pentsatu dezake ere, pues, neska horiek ez ze harinak ziren, ez, harinkeria egotzi dakieke hori egiteagatik. Kontua da nesek etzikitela, ez? Imaginatzen nahi da. Radioak ze efektu zituen. Eta gainera ikusi dugun bezala, ez? Lelo eta guzti, enpresak bultzatzen zuela, hori, ez, ahora eramatea, Espainietan izatea. Baino enpresako arduradunek, bai, bazekiten ordurako erradioa oso arriskutsua zela. Goratu ezagun Marie Curie bera horregatik hiltzela, ez? Radioak eragindako minbiziarengatik. Baino, bestela ere, zuzendaritzako kideak, eta ikerlariak adibidez, radiora hurbiltzean, fabrikan,
hau da, denak gizonezkoak, Kasualitatea. maskarak, pantailak edo antzeko babes elementuak erabiltzen zituzten. Behin, Sabin A. bon Sotxoki, markatu, hauzan pintura radioaktibo hori, zandark hori asmatu zuena, bisita egin zuen fabrikara eta salatuta geratu zen nesken baldintzak ikusita. Baina, bueno, ardura honek esan zioten lasai egoteko, eta berdin jarretzeko esan zioten langileei, ez zela ezer gertatzen. Bai, gizona babestuta eta emakumeak distiratxu. Hori da, bai. Baina ilunpean distira egiteaz gain, neskak sintoma fisikoak sentitzen hasi ziren, berehala, nekea, anemia, hortzak erortzea, ez? Pospolo ginen kasuan bezala, ezurrak austea, enpresako landutako medikuek askotariko diagnostikoak egin zizkieten, baina ez zuten sekula radioarekin lotu, gertatzen zaiena, erradiaren ondorio ziltzen lehen izan zen Amelia Maia izeneko 24 urteko emakume gaztea, eta ofizialki sifilisak jota hil zen. Beste klasiko bat. Bai. Eta azkenean hori intzuten, sifilisa askotan erabilitzukuten egoera salatzen hasi ziren neskak, azkenean gutxiesteko eta beraien erantzukizuna saiesteko. Bueno, neska distiratzu eta promiskuak. Hori da. Ya está. Bai. Ze gehiago behar da. Baina, bueno, azkenean lortu zuten kasua epaitegietara eramatea. Lehena izan zen Grace Fryer, Orantxeko fabrikako langile bat, eta aurrerago beste 4 lankidekarekin bat egin zuten, baina ez zeukaten bitartekorik, eta oso zaila zen enpresa handi baten aurka egitea. Eta ez zuten lortu abokaturik, haien alde egingo zuen abokaturik, beste 2 urtez. Eta noiz iritsi zen egoera horren inflexio puntua? Noiz. Biktimen zerrendan gizonezko basartu zenean. 1928an, Bonsotxoki esan dugu, pinturaren asmatzailea, pues ura bera hil zen. Bai. Nola zitzaien balenago bururatu, ikusita gizakiren historian, gizon sortutako arazo bat konpontzeko onena dela, ekuazioan gizon basartzea. Hori da. Orduan hasi ziren konturatzen, zuk esan bezala, konturatu zeuden, onartzen arazoaren iturburua radioa zela, eta urte hortan bertan, 1928an, Grace Fryer eta bere lankidek epaiketa irabazi zuten. Gero Illinoiseko plantako langileek ere antzeko bidea egin zuten, eta 1928an lortu zuten aldeko sententzia. Baina, bueno, azkenean dirutan jasotako kalte ordainek ez zieten ezer gutxirako balio izan, hori, salatzaileetako asko prozesua amaitu baino lehen hil zirelako, edo hori, epaiketak amaitu eta gutxira, hilabete gutxitan hil ziren. Baina behintzat, esan dezakegu, langileen osasuna babesteko legeak bultzatzen hasteko edo balio izan zuela. Hori. Borroka horrek. Bai. Lorpen horrek. Bueno, ez dago gaizki, Aztentan zeintza eta hortan ere diren langileen duintasuna aldarriko denez luz eta zabale Euskal Herrian. Langileen zaintza ere puntu izan zuten borroka mugarria gogorraztea, ez dago soberan. Hori da. Beraz, hoxe. Ostegunean ikusiko dugu elkarkalian. Argiaren podcasta. Podcasta hau libre eta doan zabaldezakegu argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin argiako kide. Argia, txikitik eragiten.